Ana Jakanaiz eta orain atera berri dut novela hau. Ikusten duzuenez, azalean etzen diruagatik izenburua du eta hozkailu bat agertzen zaigu. Hozkailu hau Olga protagonistaren hozkailua da eta berak protagonista eta narratzailea da eta irekiko digu bere intimitatea eta ikusiko ditugu bere gabeziak inolako apaingarririk gabe. Beste pertsona batzuk ere topatuko dituzue bertan, haien artean biziko dituzten harremanak, arazoak eta interesak, ze azkenean diruak ere, nahiz eta diruagatik ez izan bere garrantzia, badu.